Ongi torri, berriz hitzaldi hauetara, Azkoitiko 7 urte urren hontan antolatzen egianak, historia, etnografia, izateko morue, hainbeste gauze, gaur tokatzea, Azkoitin benetan simbolo bat baino gehiago dana. San Martingo relojue. Aitzalde zute zahata hau. Beno, hortaz itzin behar dugu. Eta hortako, hemen dauzkeu, jakintxueak. Erlojularia beti izen da pertsona jakintxue, matematikue, zientzilaria, eta gaur ere, horitzi, hor da honako, prezizio bat, eskotizen esaten bezala, ikeragarrixe. Eta hortako dauzkeu hemen 3 pertsona garrantzitsu. Xabier Jeregi. Xabier Jeregi ez dakinik zenbat gizalditako erlojularin familikue. Alkorta, Peio, bea eta bere aile beti monokulo morokoarekin beti ezautu izen diteu. Eta Miel Angel, konberbikue, bat jere, horri biltzea, dana prezizizio ezeitzen. Ni berri San Martingo historize, ez da askotak kontauten nago, eta bueno, Xabierrire pilotan kontau izot, eta hauek dato interesante izango txube. Nik akaberako geldiko naiz, zerpai borobildu berbaldin narrasteke kuadrue, porque batzutan kuadrue ederrena aziran egotea, eta geixe ikutzearen estropea hoitea. Eta nik ezatie Xabier Jereik eta bere mazte begoinak egin duen lana Gipuzkoan da Euskal Herri guztizen, ikeragarriz izen dela azkeneko urtetan. Gure erloju zaharrak, dana balorean ipin dituzte. Eta, bueno, ni pentsatzen dut guri ezala altxor handienetako bat, eta guri altxor handixe da, baina Gipuzkoan gure bezala beste altxor asko daude. Eta eskerrak, egin dezuten lanatik, Gipuzkoan bintzet, betirako geldiko ie, gure bizitzie neurtu izen deben aparatu hauek, gure erlojo hauek, balore handikoak, esango nuke, espiritu eta materialak. Beno, ni gehitxo luzetzeke, Xabier, zuri lehenko mango izutitze, eta... Hombrea. Bueno, eskerrik asko, Juan Bautista. Bueno, azingo geha. Ikusten duzen bezala, erlojoi buruz itzeite gatoz, danok ezautzen dezue, torrie, eta hemen beste herrietan bilau esteten bideo badao, hoi azken aldin ikusiko deu, itzaldi ez mosteatik. Baina hau da, gauza kuriosoa, eta benetan adierazten duna nolabait herri honek maite dula bere erlojua. Zaten ere, eskerrak Azkoitiko herriari erlojua horrela zaintzegatik. Zaintzaileak, badauzkat 18-20 baten zerrenda badao, baina azkenengoa jartzen ditut, Pello, bere anaiakin hemen dauna, 21 urten egon dia, erlojua zaitzen, erlojua mimatzen, eta erlojua beti puntuan jartzen. Gero dao, Miguel Angel, usten dut 2 urte damazkila, bueno, inguru hori, eta bueno, eta Miguel Angelek gauzatxo bat prestatu du, eta ez du ondo erten, nahi gendun, hotza haitzen den zuen bezala, bideo ikustie, San Martingo relojua zuzenien ikusteko bideokamara batekin. Ez du funtzionau eta apena bada. Bueno, Amelia Aranda Huet, Espainiako Patrimonio Nazionaleko persona bat, oso aditua dala, 17-18 mendeko erloju gintzan, erlojoi buruz. Eta beak esaten du erlojuak 2 ezaguarri ditula, edertasuna eta funtzionamentua. El reloj
es un objeto científico o una pieza decorativa. Beak esplikatzen du oso ondo nola erlojua dan fusio bat mekanika, matematika, astronomia, fisika, geometria eta horietanak nahaztuta daudela torreko erlojutan da baita maigaineko erloju mekaniko horietan. Gero ikusiko du hobeto nola dijoan asuntua. Datu historiko batzuk ekarri ditut honea, noiztikan daude erlojo mekanikoak. Historia kontatzen dugu 1957 urtean, ja Gerberto Fraideak, gero aita santu izan zana Silvestre Bigarrena, horrek badirudi asmatzen dula kurpildun makina bat, eta horrekin hasten diela denpora kontatzen. Año 1947. Gero baita ere, 1319an Dantek aipatzen du, La Divina Comedian, hor bere poesioitako baten aipatzen du erlojua, como las ruedas de un reloj girando, que en la primera que se pone en mente, quieta aparece y otras van volando. Erlojo mekaniko ikusten baldin baduzue martxan, horrela da. Batzuek ematen duek geldiri daudela eta besteak abiadura handia. Baina horrela da bere funtzionamentoa. 1582an Galileo Galileik asmatzen du edo fijatzen da pendulazio baten eta pentsatzen du hori izango dela sistema bat erlojuari prezizioa emateko edo hor dabil, beha nahazian. Bere distipuloa edo 1657an Christian Huygens aplikatzen du Galileo Galilein teoria bat penduluan. Ikusiko hau dana gero nahi de zuek urtekin pixka bat gelditzea, gero askoitiko erlojuak datozte eta ikusteatik zer gertau zen. 1673, 1715, hor dato... Gero baita ere ikusteatik erloju gintza eta erlojuak ze garrantzi izan duen mekanikako historian da fizikako historian, jartzen ditut aipamen batzuek historia da teknologia liburutikan. Guk erlojuak analizatzen hasi ginean, batematek esate zigun bai, baina hau dek beste horren iguala, eta hau kopia euta izango dek. Hau beste horren kopia bat izango dek. Pixka bat, asuntori desmitifikatzeatik liburu hontan azaltzen da, la imitación significa innovación, que a su vez suele estimar invención. Honek esaten duna da, zu gai baldin bazea beste erloju bat kopiatzeko, zu zaude antzea haren nibelie, mekanikoki. Horrek nahi du izan, hemengo jendeak kopiatzen baldin bazitu kanpoko makina batzuek, biaie gaiziala nivel hortan eoteko. Orduan, pentsatzen deunean, niak horatzen ez, gu fizika eta mekanika eta estudiatzen eginean, bai, baina hori kopiauta zeo. Osa, hori desmitifika egin behar da. Gu gai baldin badia zerbait kopiatzeko, da gu gai gehala nivel hortan aplikatzeko. De hecho, mundu honen evoluzioa eta gizadien evoluzioa beti kopian gainetik junda. Hemen batek asmatzen du zerbait, beste horrek aplikatzen du, geho bestia jartzen du beste zerbait, dana horrela junda. Hemen ez da zientzia infusaik ez da dana evoluzioa da. Lehenengo relojuak zertan oinarritzen. Esan dugu Galileo Galileik asmauzula pendulua eta Huygens aplikauzula relojua. 1660 urte arte, ordura arte, ja esan dugu 900 ja azten dia asmatzen relojua, foliot edo sistema hor ikusten da izatena bi pisu eta balantza txiki horrek hori moitzetan esker eskubi eta horren arabera funtzionatzen relojuek. Azpilan behitzen baldin badezue, ikusten dezue, foliotak bere prezizioa 5 minutu zitun egunean, hori gaur egunean, hori astakei bada. Baina jarri gaitezen 1600 urtean, 20 minutu etzian ezarre. Ezarrez. Geo Galileo Galileik asmatzen dunean pendulua eta Huygens aplikatzen dunean, pasaziran 15 segundo egunean.
Hori izan zen salto ikaragarria. Oain ikusiko txeu, pendulo behaien artean dauken diferentzi mekanikoa edo zango genduken. Hor, eskerrean jartzen dut, penduloa edo zintzilkia, eta gero beste baten detailea, Lorazorta Paulo Odobei. Pendulo batzuetan, anagrama batzuek azaltzen dira, eta hor, anagrama horietan adierazten du nork egindun reloj hori. Kaso honetan, Lorazorta bada, eta pendulo hori dao Frantziko Morezen eginda, eta egindu Paul Odobei. Bueno, beako bere enpresak. 1850 urtean, hortikan aurrea ja, erlojo mekanikoak ja zeuden tailauta makinetan. Ordura arte zian eskuz egindakoak. Hemen dago beste pendulo bat. Hor pendulo lehen ikusi dugu barilla bakarrekoa, barra bakarrekoa. Hor ikusten duzuen bestela. Eta bai, barra desberdinak. Batzu edia burnizkoa, beste edia latoia edo brontzea. Zergatikan egiten zuten hori. Hor, dilatazioak izaten dira, beti beruakin pendulo osua jeistea juten da. Luzatzea. Luzatu nahi du izan, denporan ostilazioa makaltzen dikoa. Orduan, erlojoa atzeratzen dikoa. Baina kasu hontan, hor goian, hor tarte badao. Eta hauek behera luzatzen dian bezala, erdiko lau horiek gora egiten du. Orduan, batzuk bera eta beste batzuk gora, konpensago egiten da. Hori da, prezisio handiko erlojua deitzaiona, o pendulua hori. Hau da, Valladolidko katedraleko erlojua. Gero, beste pauso bat eman zuten, eta izan zen pendulo berezi hori. Hor dago merkurioa. Hor daude bi ampolla, eta pendulua luzatzen da, beti esan duen bezala, beru egin, luzatu da bera juten da. Da merkurioa, hemen edadekoa gaudeta, termometroetan merkurioa berotzakoan hasi egiten da. Orduan, hemen berdin, gora egiten zuen. Orduan, kalkulautazioan zenbat egiten duen bera, beste bi ampolla horietan gora egiteko, kuestioa zer da, erlojo baten kuestioa da, penduloa grabedadeko zentroa beti berdin izatea ez muitzeko. Hemen jarri beste zati mekaniko importantea, esango genduke. Eta hau da, goian ikusten dezuen hori da aingura eta ieseko gurpila edo rueda de escape. Baita ere, gero ikusiko den bezala, rueda Catalina, hasieran jarri zieten izena. Gero komentoko ez zergatikan. Rueda Catalina da hor, argazki horietan azaltzen dana, behekua eskubikoa. Eskubiko beheko hori gehiena. Eta da, esplikazio hauxe bakarri dauke. Hor eskarrean ikusten duzue, Santa Catalina de Alejandria, eta badirudi martirizatu zutela kurpil baten espatak edo puñalak edo puntakoa jarrita, eta eskubian jarri dut Rueda Catalina oitako bat, eta relojotan gertau da hori, hasieran Rueda Catalina esan bezala, beste kurpil, ieseko kurpil hau ere Rueda Catalina deitu zaio. Gero, hasieran komentatu duen bezala, eta Amelia komentatzen dunez, matematika. Matematika nun sartzen da. Matematika sartzen da, engarrane kalkulotan, da penduluaren kalkulotan. Hor da adibide bat jarrita, zestoako erlojuaren kalkuloa. Orduan da, ordubeteko taupadak, zestuako relojoak ematen ditu, 2016 taupada ematen ditu orduko. Eta pendulua luzera dia 317 zentimetro. Hauek hartu berria más menos 1, más menos 2 centímetros. Behaiek regulatzeko sistema dutelako azpitikan leheno ikusi den bezala. Hemen dago, ja zugaztik, San Martingo relojoak egintzunen, zango iniki
aita izan zalau. Honek eintzun Loyola Basilikako erlojua, eta hemen dago adierazteko geometria nola sartzen den reloju baten. Hau alde mekanikoa esplikatzeko. Hau da, esango duke erlojuaren memoria mekanikoa. Hor jartzen dut fletxa batekin 12, eta bestian ordu bata. Hori, gero San Martingo relojuan horrelako zerbait dauka, eta horrelaxe da. 12etan palanka bat jaisten da horreaino, eta orduan liberatzen du rastrillo bat, eta jotze ditu 12 kanpaika da. Hau alde mekaniko esango duke. Gero, Juan Bautistak esan dunez, gu jardun geha eta gabiltzan nolabait erlojuak zahar berritzen. Zahar berritzen, baino gut deitzeu zahar berritzaile ez inbaditzailea. Eta baina esplikatuko dut zer da. Egin ditugu, zestuakoa, Santangrazikoa, Artzaionekoa, oain 1815 sugasti bat azpeitian egea. Eta guretzako zer da zahar berritze ezin baditzailea. Zahar berritze ezin baditzailea hau da. Egiten den guztia atzera buelta izan behar du. Hau da, guk mekanikoki gaur egunean gaude, oain dela 200 urte baino aurreago gaude. Orduan, erlojo baten ikusten baldin badu, palanka hau etzioko oso ondo, gu diseinatzen dugu bestera bat ez. Guk utzi behar dugu makina, oain dela 200 urte zan bezalaxe. Guk espaldin badakiu martxan jartzen, ez da jarriko eta kitu. Gure kuestioa ez da martxan jartzea. Da, erlojo hori, oain dela 200 urte zean bezalaxe jarri, hau da, Miguel Angelek eta Pellok mantendu duen bezala hemengo relojua, dao, oain dela 200 urte zion bezalaxe. 200 ez da laro eta mar, igualdek. Mekanika arloan egiten den guztia atzera buelte izan behar du. Harri jasotze eta pendulo regulazioak, hori, zer da, gero erlojoa nola analizatzen dugu, ez? Erlojo honek, San Martingoak ditu bi zutabe esango giniki principalak. Bat, soneriakoa eta bestea mugimendukoa. Mugimendukoa da, oain aitzen aizeaten hori. Hori da, aingurak, ieseko kurpilan, golpe bat ematen duen bakoitzean. Klik, klak, klik, klak. Gero, zergatikan egiten zituzten erlojuak pendulu luzeekin, eta hori da, penduluak zema eta buelta gutxi eman, orduan da, pieza mekanikoak gutxi emoitzen dira, eta orduan da, iraupen handio dauke. Gero, zorionak eman barra do, bi gizun hauei eta herriari, gure ondoreko belaunaldiak 19. mendeko mekanikaren historia adibide ona edukiko dute. Zuek, fijau zaitezte, taller mekanikotan da lan egin dezuen danok, oain dala 200 urteko makinaik ez dao. Ez dao, eta gainera oain dala 50 urteko makinake txatarrera jundia. Hemen dao, makina mekaniko bat, 1849 martxan mantendu dana, eta San Martinen daun relojo hori. Berez, zoriontzekoa da. Baitere guk zahar berritze asunto honetan zer egiten dugu, ez? Analizatzen dugu, piezak nola hori... Preparatzen. Bueno, analizatzen dugu erlojo bakoitza nola egin zuten. Garai hartako teknologia bat zan soldadura lakalda. Gaur egunean soldadura izaten da, sopletekin berotuta edo elektrikakin soldieuta. Garai hartan etzeon, da orduan soldadura lakalda. Zertzan hori, oain ikusiko du, aurrez ikusiko du. Piskat, oain trazadoa esan deun hortan, hemen zestueko relojoan azaldu zen engrane baten, marra hauek zitun engrane bat. Orduan, ez genik iun exactamente zertzan, oaina simple vista behitzen deunok eta pello segituen esantzun, hori hortzak markatzeko dek. Fijatzen maldi mazate, hortz bakoitzen parian dao raia bat.
Guk lehenengo aldiz ikusi genduenean esan genduen, hau horretxena dek, baina, klaro, hau nolabait zertifikatu egin behar dugu. Gauza bada, guk pentsatzen duna eta bestea da arkeologian egiten dana. Esperto baten ajo behar duzu, jakiteko benetan hori da. Eta handigan pixkatea tokatu zitzaigun Londresko Zientzia Museora jutea eta hau ikusi. Ikusi gendun, hango bideo baten museoan, artizau bat zehola, oain dela 300 urte egitezan bezala engranak egiten. Da ikusi dezue, nola idan behar raiatzen. Nola lantzen. Hori, gu pentsau ite gendun horrela izango zala. Baina Zientzia Museoan adierazten du horrela zala. Hor ikusi dezuen hori, pixkat zahatatik kendu dut, engraneak borobiltzen izan. Hau da, leheno esan deuna soldadura alakalda edo beroketako soldadura. Hau, tornillo ez da Etxebarrian erauzita, por supuesto, dao buloi bat roskau eta gainean llanta bat berotu, buelta osuan da horrekin tornillo egin da. Horren karak edo aurpegi danak desberdina dira, baina etzan importa. Behaiek horrela egite zituzten eta hori errespeta berra dago. Gero, detalle bat, ikusi nuen, Josep de Lizardi askoitiarra, eta jarri eta askoitiarra zalako, gero Juan Bautista komentako digu zerbait, baina nahi dut hemen detalle hauek ikustea. Ezkerreko hortan azaltzen da kanpatorrea, Zestuako erlojuaren kanpatorrea da, eta hor dago pixka berazio esfera bat. Eta nik egin nun hori haunditu. Eta eskubilan daun imagen hortan edo argazki hortan ikusten dezue. Hor, ondo fijau, porque daude trampa batzuek edo esango duke oker batzuek. Bata, makiltxo bat, 2 makil, 3 makil, 4 makil. Horra arte, danok adoz, danok ikusi ditugu olako horreko. Baina, 5 markatzakoan 5 makil dauzke. Eta 6 markatzakoan, etzan ondo akordatzen UBO 5 hori gora behira junbertzun, bera behira junbertzun. Horrela egintzun, beak proiektua horrela egintzun. Eta gero, beak, ayudantez euskan, argina, baina argina oso argile izan. Eta hau egintzun. Ezkerrean daun hori, da, torrean, atxikita daun, harriletan grabautako esfera bat. Hori ez da oizkoare. Nik beste kaso bat, igual 200-300 dorre ikusi ditugu eta jo ditugu, eta hori oso gutxitan dago. Eskubiko aldian, egin de konparaketa bat, ordenadoren eginda, eta hor azaltzen dira 6 harriak. 1, 2, 3, 4, 5 da 6. Bakoitzan neurri hartu nuen, eta egin gendun simulazio bat ordenadorean. Daude, harri hortan, numeruek eginda, esango duke, exacto. 2 milimetron aldiekin, 1724an gaude. Ez da eraineun, 1724an. Osa, bazekinen lanian behaiek. Gero, sortu zitzaigun, erlojo hauek analizatzen egin ginela eta begiratzen egin ginela, nahi gendun jakin, Imotzko baiaran, Nafarroan, hango apaiz bat egin, elkarrizketa bat eukin egin duen, eta aurkitu gendun behaz Emilio Lintzoain, aurkitu gendun horregan. 1926an jaio zen da 2008an hiltzen.
Guk entrevista junginean, beak galdera bat egin zigun. Eta esatzigun, zergatikan egiten zituzten relojuak eta jartzen dituzten kanpatorrean garai hartan. Eta nik esan nion, hau apaizadek, eta honei pildora borobildu ingozu hau, eta esango dugu, mesetako eta erligioso funtziotako. Zantzia, oso gaizki, suspenso. Esatzian, hori bai, por supuesto da, baino garrantzitsu da gaixuak zaintzeko. Eta, de hecho, 1804ko kontrato baten aurkitu gendun hau. Que no teniendo reloj en el pueblo y siendo muy necesario conservarlo para saber la hora en que viven sus moradores y gobernar los mismos en caso de enfermedad y salud perfecta. Hau da, jutezan medikua, basarri batea, o herri txiki batea, eta esatezun, zuk eman berri zu botik hau zure gaixoai 6 orduti behin. Zen ez egin 6 orduti behin noiztan. Orduan, herrian, einalak egite zituzten, relojo bat jartzeko. 1802ko kontrato batean, hau jartzen du. Horas de celebrarse los oficios divinos como para el cuidado de los enfermos, dándoles el alimento y medicinas en las destinadas. Apaizare basekian zerbait. Guk ez, gu kaleumia gaituk eta nada. Hemen jarri dut geho resumen bat, media, erdilla, vale. Resumen bat egin dut, Imanol Eliasen liburutik askoitian, nola da, handigan atera ditut. Eta atentzia matzian, San Martingo relojuak ze dantza ibili zituen garai baten bai gora eta bai bera. Lehenengo referentziak azaltzen dira 1551an eta zerorak mantentzen du antzeon reloju bat. Zitu zaitezte 1600 esango genduke, ordura arte ze prezizio zeukan relojuak. Hor daude momento batzuek, alkateak kontaktatzen du Marigortarekin, 1685an apirilan 24an erlojua parrokoiko dorrea jeistea erabaki zen. Pleno batean, esango zuen batek esan zuen, San Martingo relojua anetzeo kondo, eta jetxingo diau, eta parrokira jetxi zuen. Handigen urte batzu eta berriz 1709an erabakitzen dugu relojua San Martina jilotzea. Ikusteko dantzan nola ibili zuten. 1734an berriz hango relojua ez da egibna da erloju behar zan edo beste bat. Hori ja ez da jakitikan ez da egib. Tarte horten zepat zauta. 1734an parrokira itzultzea erabaki zuten. Gero, ja 1859an jartzen da orain daun relojua, eta hori ja bai San Martinen montatzen da. Erloju hau egintzun Faustino Zugasti eta bere semeak. Honek idazten du Zugasti zetaz, baina bere aitek idaztezun Zugasti ezekin. Hau ejuntziran Arrasatetikan Bilbora eta antzian los relojeros del Arenal. Gero hor jarrita dauzkat, beste detailitxo bat, 1884an, Francisco Izagirre Alberdi, Ermukoa, konpontzen du relojua. Hau jartzen dut hemen, zeren bere aita, usten dezala Jose Manuel, apuntea hor dauket, baino, ez da egit, bere aita askoiti arrazan, detaila horregatik antxe. Gero beste detailitxo bat dago, 1914an, San Martingo relojoan numeit esfera bakarra zeukan, eta 4 esfera jartzen diote, eta 4 esfera hori montatzea Jeregi konpainiai enkargatzen diote. Baita ere aipatzen du Imanol Eliasek, beste erlojo bat askoitin, eta gero hortaz Juan Bautista komentauko dio. 1905an ibilizian hor, ze Azoka plaza edo hor, beste erlojoa jartzeko asmotan, baino ez zuten jarri. San Martingo relojua.
Hor ikusten dezue karakola hori, aurren ikusi duen karakolan antzeko iguala. Horrek 12 ordu kontatzen ditu. Hemen jarri dut, bi sistema zeuden erlojuen kanpaika da kontatzeko. Ezkerrekoa, rueda kontadera. Ez nahi sartuko gehiagi, eskubilan kremailera edo disparatzen duna kanpaiak jotzeko. Hor 12 orduko sistemak, eta hor daukat historia pixka bat, zugaztitarrak egin zituzten relojoak baiara hontan. Bedoña, San Martin Egoitza Azpeitian, Oikian, eta 1859an San Martin de Iraurgi Azkoitian zugaztia hijo Bilbao. Baita ere, erlojeruak markau ite zituzten nola bait, gehienetan behintzat, bere erlojoak jakiteko beria zala. Pieza txikitan, baino jartzen zituzten. Kaso hontan, minutuko esferan, erlojoen esferan, hobeto zan da, jartzen du horrelako orratz bat. Hori da minututakoa. Behaiek ez zuten behar ordukoa, porque baz egiten ze ordutan zeon relojua, eta beste Bedoñako relojoak antzeko espata dauka, Pasai Donibanekoak ere oso antzekoa dauka, San Martin Azpeitikoak antzekoa dauka, eta hau ja, hau ez da zuzenean daulako, hori haituko dugu betu zan da. Bueno, San Martinko relojoai buruz gehiago ez dagoet, gero bertso bat kantatuko du Jokinek, eta bitartean hori. Ekarri detonea, hemen Azkoitiarrak maite duzen bezala erlojua, hemen digan kanpo hori nola maite dituzten relojua. Eta ejemplo bat jarriko dizuet, Belgikan, Lier, da herri txiki bat, txiki igual 15,000 biztanle, Azkoitik ezela igual, egin zuten relojo berezi bat. Eta egin zuen Louis Zimmer, astronomo eta erlojerua. Erlojo hau. Erlojo honek 13 esfera ditu. Horren atzetik erlojo mekaniko bakarra dago. 13 esfera horietan gauza desberdinak azaltzen dira. Erdian bakarrik da ordua. Ordu bata, esango benduke, da ziklo metonikoa eta epakta. Ez nahi sartuko hori esplikatzen, porque bestela luzau ingo beha. Zue jakiteko, erlojo berezia, eta zenek mantentzen zuten relojo hau. 4 persona mekanikoak jubilauta eta musutruk mantentzen duen hango relojua. Dao, erlojo mekaniko bat, eta hortikan 13 esferata hartentzen duen horratzak. Dao baita ere museo berdinian dao urte platonikoa neurtzen duen relojo bat. Relojo hau berezia da, eta esferan buelta bat emateko pasabehar dute 25.676 urte. Hau da, hau puntuan jartzeko zaitzamarra, Miguel Angel. Bueno, detalle bat, eta detalle bezala, hain erlojo berezia zan, eisten bertaratu zan erlojo ikustea. Gero hau guk erabiltzen duen maxima bada, leku hori dagozkiona bakarrik ez, leku osatzen dutenak dira gauzak. Las cosas no solo pertenecen al lugar, sino que son el lugar. Hau da, erloju bat bere lekutikan kanpoa, niretzako ez dauka inungo balioika. Eta hau, ezagutzen duzu. Eta Jokin Zudupe kantauko digu bertso bat. Tontorrontara igo ezkero, ikus mira mundiala. Kanpaien hotza entzun orduko, begiratuz bere ala. Urte hauetan erlojarien, lana ez da izan makala. Dugun altxorra zaindu dezagun,
urteak pasatu ala, Azkoitirentzat erreferentzi, izaten jarrai dezala. Bueno, nire aldetik, ja ez da gehiago. Zuek, zerbait, zan nahi baldin badezue, a ber, ze esperientzi ateazak hori, horrela. Bueno, a ver. Bai, pixkat. Bueno, esan, ota bat urtin jardun deula, más o menos, reloj hori mantentzen. Hartu gendunin, relojue geldi zeuen. Zentzitun zatzu, eztaia batzu. Obratan da jardun zeben, relojotan amoiu zeben, eta ja martxan ezin zeben iripini, guri deitu zuen. Zea iteko, martxan ipintzeko eta hartuko algendun. Eta hartu gendun, martxan ipini gendun, zauzken gauzo batzuk, bai urtin poderizoz gertatuteko horratzak deskompensaute, eta poliki ipintzen joan ginen, ayuntamentun launtze egin, horratza pixketa aldau, lehen burnizku zeuzken, denborigin, txapak erreta zeuzken, orduan horratzan kompensazioa galdute zeukeen, orduan izotzeagun o jaizteagun, ez zeuen ondo funtzionatzen, jendik askotan ezatezun, aizie itezunin, relojuek geldi itezala, da zan hori, deskompensazio hori daukelako, porque horratzak parte bat zan txapie, eta beste parti izan burnixe, kompensatzeko, da orduan txapie erretan hola zegoen, beste inder gehiago itezun, da orduan izotzeagun o jaizteagun, beti, eta gero, klaro, aizi gine, lehen justu hiltzen mazan, gero aizi gine, geldi itezen askotan. Orduan, poliki ikusi inber, ze gauze zauzke, porque, klaro, kanpu nola zeuzken horratzak eta, ikuste genuen pixketa hori zeukela, da horatzen naiz, anedota bezala, horraz batek zauken bastanteko deskompensiazioa, eta ipini berze txapa bat, latozko txapa bat, 200 gramoko txapa bat, alambrin lotute, pixket zehaiteko, orduan ipintzeko eta gauze egiteko. Garai hartan zeuzken, pieza batzu bere legutik gerten da, eta, poliki garbi emertzan, porque zauen totalmente xikin dute, grasa zeuzken, ja nizteit, akaso berrota marrutin kentzeke, gaina botata, orduan, lortu gendun garbitzie, ipini gendun martxan, eta gero, honi komentan izan bezala, ez osozionatze berrelojuin, porque intentau gendun, zauzken olgure handixek, eta dauzke olgure handixek. Baina problemi da, que olgure hoxek kentzen azte bat emazea, ez du latzen. Osea, intentau gendun, pixkete zentrau, pixkete ipini, eta haitezan gerau. Da imerezen gendun atza lehengoera laga, porque dauzke, ruedak eta danak okertute, zehainde, denborigin, aizigin, abarda, zehainde, eta orduan ez du latzen. Miguel Angel esan zin, bere garaixen, nahizula esatto ipini, ez da obsesión hau, ez da ipini egote. Porque reloj horre dauke, bere anima. Hori ez du latzen, hori bai. 15 segundo gora beran, hori bai. Eta, hori. Eta, más o menos, gero, ayuntamentu ya lortu gendun, horratzak, azeo inoziablezko horraz batzu ipintzia. Eta, karo, ondo konbentzaute, martxan zehitzeko. Eta, gaurko honin, garbiuten grazaute da ingendun, ipini gendun, eta, oin garai honetan pentsaute, ota bat urte jarron dugu kuerdiman, da mantenimentu egiten. Eta, iriutzezat oso denbora gutxi bezala, ez da, pasauzat azkar, ota bat urte, oso azkar. Eta, oin dauket poz bat, Miguel Angelek nire sustitutu da, honek oin mantentzeu dezaeteu, da ikustet, afizio handixe daukela, gau gin hartu dula, eta arreloju mantentzeula, berdan bezala,
hemen jefi oso txukun, garbi dute, bere zizekin, eta bueno, ni konforme nago, niake jubilan ezen da zindetan zeiu, honi lahatze jot esku, diskurun, badaki nik zerbait bero aldi mau, lagunduko izotela, jake denbora hortan ibiligean, eta sin maz. Anekdotak, mordoska badaure, pieza batzu zauzken ziro gaztaute, xubi intzizkunen grane batzuk, eta de hecho, herriko erreloju zalako etzun kobrau, ekia, ezun konsegiu garai hartako zea ekia, zea berdin egin, teknika berdin egin, porque ezin zebenen, itxu jaunez esku zein bertzen da hori ezintzun. Baina, nola etzan pieza oso bitala, kuerdi emateko zaba zanen, grane bazan, eta, lortuzun, nahiko ondo, eta, ondigin martxan dabil, oin uzet zoze errepara hori debela, ez? Nik eman honen grane hori ikutzea, berriz, eta, zu ez tebianak ikusintzun piezi eta ezatzen jun, derrebendin. Eta ezatzen bi iteko, bi prepatzeko. Baina ez behar retokatzi ezan eta listo. Ni honen esplikaizu gintzen dut eta iten mantenimentue, ni aldeten ondona, eta gero pinizkot, nik ikusteko martxan daula, kamara bat, pinizko bat ordenaro txiki bat, jakiteko exactamente noiz jotzeuen kampaie, hartara badakit kalkulu bat inde, nola da bie, pixketa atzatu merdeten o aurratu merdeten, eta bat jeba huget beste sensore bat ibin, kasualez gelditzema, telefonoa abisua jatzat. Pasau da, aurreko agostutik, totalin lau aldiz. Lau problema huitu. Bat izentzan, geldiuzan, no se sabe. Ez, bosteun ja pasaute, ni segarrengo arriskatzen, gaina ere komentoan zuen behinetzen dutela ematen ja segarrengo une arte, eta misterio. Porque, a ver, problemidek, horrelen gara baten zauken basie, pixue, biharri handi, batek kilo zimaitu. Eta orduen, dauken neurri bat jaisteko, eta gara baten itxu bidan esan zulue bera, eta orduan zazpi honek jezitu. Baina gaurko honin, itxu bidan ez tapau itzeben, eta orduan ezin du, bera hogun pixuk, eta orduan ez du latzen. Eta orduan egin duen aztin pare bat alde izeman, eta... Baina hor ondien eskuerti pasaugan, beste un bateago, eta geldi union, etzagiago. Gero beste un baten pasadore bat eroizan, misterio, sobre todo hori pasatzea, San Martiko gune pasaute gero. Kampasko jotze izenin, txurenaz bibarra izugin, afeta hori eso. Beste un baten, etzinten abisua jau, geinare, porque, karo, makinea, zei utezun lan, pasa hori erten da bakarrik horratzak geldi, eta, abisau ziben, 3 laulekotik hori bai, derrependin abisue, geldi utez haula. Beste baten geldiuzan bakarrik espera bat, eta azkena, pintau inde berrologua, eta horratzan nola pintau zen jo ben, koinziduzun bat bestik pixka rosau jo, eta pehaute gelduzik. Kieto, pehaute. Eta baiau, burua eta despegau, eta, martxan anezan erez. Eta gero, zaitu, polizue askotan, egrazau, garbiu, sobratzeana, porque, gero, bota, azkenen akumulau ja, pilloa, garbiu sobratzeana, eta nik iketena da, olizue pixke potolo botatzen zo du da partin, pixke beru da olako, eta pixke meio zea negun, eta garbiu, eta zaitu. Zimaz, horrek ez dauke beste mistixo honek esplikaizu demandako hoxekin? Anekdotak, anekdota batzu, hori San Martin eguneko, uste baten, zaukan jabli, kapotin nola epitzezio, gixe, apurtu intzea, eta zitioan jolazin zeakin, de kablein, jota horraz bat, opakorra korrintzea. Eta gebarrazkeo, berriz beste eti ointzen nundi ditu. Igual, baina ondo ibinen. Ondo ibinen. Burrua pixketin eta... Bueno, kuestioa da, zue bilok mantentzen dezula erlojua, illa jubileo eta baina pixka launtze gore ba, eta Miguel Angelek. Illa beharren urte dauzken makina bat, oa indikan martxan. Iztixola, bueltatzi giltzia. Bueno, oain, Juan Bautistak komentako dizkiu zenbait anekdota edo zenbait historia.
Beno, ni San Martingo relojoa iso nintzen lehenengo aldiz Bernardino eta kaiek zaitzezulin, Bernardino Garatek, daren aurretik eta xardotarrak zaitzezeben, eta akoratzen oso gazti xamarra ginela, Javier Beriztainekin junitzen da, erretratue eta zein nire ustez impresionantenetako dauketena, kanpantoreko punten, ertzipatetik eta ian. Eta bueno, zuek esan ditu zuten danan, aparte beste, nik datu batzu bauzket, baina gauze bat nahi dut esan, relojuk sentipen asko ekartzetu pertsoniei. Nei relojua asko guztau zentzat, bizi guztizea. Bueno, esan egot, 7 relojo 100 urte baino gehixoku dauzket etxien. Morezak, merkurio dunek, pendulo realak, pendulo esateana lirakuek, luzeak eta motxak. Beti guztau izentzatelako. Peio pixkepak inea fizizioazte. Eta aforismo bat ibiliko baino egako tituluetan honin 50 urtekin relojun kontukina zenitzen. Eta probainu, relojo kontu batekin. Eta erlojuk eukitze bepehien olako leyenda bateo. Eta gaztin nintzela, iparraldin asko bil nintzen, Javier Bello Portukin, eta Zarako erlojun azpikue, eta urruñakue, eta urruñakuk ipintzen du gauze bat oso edarra. Vulnerat omnes ultima necat. Danak min ematen dute, eritu itezatue, zauritu itezatue, eta azkenak hil horretzen du. Eta horiak hor daude, nik datu berri badakar gaur, honekin, azkenak hil itezatu. Ondala denbora oso gutxi, ja dokumento bat aurkitu deu, eta dokumentuk ipintzen bezala irakurrikot. 19 de diciembre 1513, que serían 2 horas de la medianoche abajo, según el sonido de la campana del reloj de la parroquia. Nik ematen egin izen datu honek, epintzeu asko txiek, lehengotako relojue, dokumentaute daukela. Nile 518. Eta da momentu hori, última necat. Estando en mi juicio y entendimiento, baldako nausisek, la víspera de Santo Tomás, dio su alma a Dios a las 9 horas de la noche. Esto es, 20 de diciembre de 1513. Eta une hortan, estando en mi juicio y entendimiento, testamentu eiteu. Eskatzeu kajan, praie jantzite ematie, eta gente gutxi hartin etie entierrue. Entierrue parrokesen eitie, baino bere korputze baldako lengo parrokiren matie. Ainei zen erloju hau, ez da askoitiko oingo parrokikue, da aurrekue, Santa Maria de Balda monastegian zegon erlojue. Osea, atea kontuk, lehengo erlojue nun egongo zen. Gero, urrungo datue nun daukeu, 1518. 1518 kontutan agertzen da. Iten repartieron para la freira de San Martín por el servicio del reloj, año de 1518. 250 maravedís.
Freire zan zaitzezuna erlojue. Nola zaitzezuen? Zuek hemen espliko dezuten bezala, mekanismo ezien, hain primitibuk, denbora osun, beire honbertzetezun, euskiko relojuei, eta horregatik euskiko relojuk asko itxisen ere daude toki xelebrenetan. Zeatik, han behitute reloju zaitzezeben, ezaktu ipintzeko. Oso zaila izetezan da. Zuk esan dezu, garrantzi onduize zaukela, medikuntzarako. Hori egize da. Baina, gaina zan, garrantzitsue, reloju ezagulako lotute kanpaiekin. Eta, ez ferie, gero agertzen da. Zuk zeztukue agertu dezuna. Zu esaten nahi zinen bezala, akordau naiz, nola keja bat egon zan, keja bat ez asko, San Martingo relojue, etzula ondo egin, ez dakiz etzula egin, eta etzala ondo eitzen. Ezke, garai hortan erlojue etzan ikusten, ez fereik etzauken, eta taietu barrun, otezan kanpaie. Eta zuk lizardi haitau dezu, nola zeztu nehintzun relojue. Horren aurretiken, askoitin, keja inbeste hartute, San Martinen, egin berrezentzun, kanpaie, kanpo atea, haitzeko. Eta San Martin ikusteunak, gauze xelebre bat ikusiko, arko bat, erdi baten, zentzu gutxikin, eta hori zer da? Hori da, garai hantan, relojo barrun, kanpaie, taieto barrun zauena, lehenengo aldiz kanpoa eta zanin, arko hantan, lizardik eindeko arko hantan, zartu zalako. Eta zeatik San Martin. Garai hortan, 16. gizaldin, 1510 eta urtetan, botatzen juntzien lehenengo parrokixe, askoetin. Eta berrixe eten aizien. Orduan kanpantorreik etzauken, askoetiko kanpantorreik, baizik kanpaie jotzezien alamuruzko armatoste batekin, eta orduan, San Martinia pasauzan. 1518 areatido San Martinen. Orduan txena izilako parrokisen kanpantorri egiten, relojue, ipintzeko. Eta gero bajauzeben bera, eta ziatik hainbeste movimentu ontzan, askoetiko parrokiko kanpantorre honek, gora bera asko izen ditulako tximistakin. Eta ipini behien relojue, egin kanpantorrie, tximistiko kanpantorri eroin. Ipini berrizatzea parrokisen relojue, jo tximistik eta atza San Martina. Orduan, jo oizek eta jo behiek horri bilizan relojue. Eta azkenin, zuk esan dezuna, nire sortzion dogiriako jazatzen, ja kanpa errakarri berdia, ona. Eta zugazti, apartau zeben. Zugazti, nik jakin egin zenun beti, haren artxibu noaino juntzien. Eta soltera bat topaunun bere, descendiente azkena, 1904 hiltzana laguardian. Haren familiaran hartin debilin nintzen da, ez duen ezer topau. Eta zugaztitarrak historize hain eherra da, hain beste reloj entzitu eben, Sevillan, adibidez, Jesus del Gran Poder daon elizen, eta katedralekue, eta trianakue, oidanak zugaztik entzitun, o Kadizekue, eta Galizian, eta abar. Eta hori, esatezu, Sevillan bak, gaina nolako den, los sonidos de Sevilla, eta petzen, los sonidos de Sevilla, erlojue, kanpaiek azkenin, esateu, porque askoetiko erlojue, eta binben famosue, urte berdineku die. Eta binben relojuen izena ematezo. Ez, antzen geldiu zan, porque gure historize hori izen zan. Eta gero, zuk esan dezuna, azkeneko relojue nahi izen zan ipini plazan. Plazan, eta mila beratzen de bost. Eta plazan ipintzeko hortzabetzen da, relojue ise 3.000 herrin lego, balixozun, peseta, asko zan. Eta hortzabiltzen gora beratan, eta zinegotzizek, eta udaletzin, hainbeste dira gaztauer da,
etzin ondo konpondu, zatik, batzuk esaten zuen, aurra bere ipini bertzala. Da bestik esaten zuen, aspetin bezala, hola ipini bertzala, kalitik, albotatik ikusteko. Orduan erabaizan, hainbeste dido gaztau, eta danak ez guztuak gelditzeko, batez. Eta orduan, hori 100 urtea, di komentau nizuen, hasiera Lanbarriri. Eta egun bat bestea, otzintzin, alkatiz nerekin edo lehitzen da, zeiteu, eta junitzen da, 15 laurden gutxi, 10 gutxi, zen modu duzat, eta dialogo de bezu zen genuen de, 15 gai hau zen de, trast, leixo irikizin de, tan, da, jazta, 100 urte, eta ja reloju pini diau. Hola izan zen hori. Degio bestie, eta hasieratik esan dutena, ze zientzilari zeaten erloju zainek, esango izutet, askotik, zute bere salduntzuk dauzkela. Salduntzuk oso garrantzia hundiz eman zuen relojuei, baina ikeragarrize. Eta kontuk, 1785 kondie, Peña Florida hilde orduntzen, eta baina lehenengo, La Prada, baina lehenengo etorri zan, Bergara etorri zan, Andrea Bocci, interneten epitzetu da, Andrea Bocci pilu hortetze baino. Andrea Bocci, italiar erlojero bat. Eta italiar erlojero ezateu. Oso importantie da, oso importanti da, Euskal Herrixen relojeru geukitzie. Eta enpresa geukitzie, italianok ezateu. Eta danak ezateu, oso onadek, hori benetan, eta orduan, hartzebe, Roque izenekue Prada, gio bere Roque de la Prada, Pradere, eta Pradere, datozte, familia bada, zehati datorrena, Portugaletetik, gero Durangon akabatze bena eta beka emate iso be, Suiza juteko. Eta gauze bat eskatzue, guk emate izu dirue ikisteko ondo erlojero, baina kio zuk hemen erakutzin berdezu erlojeruk izeten. Ikustea ze garrantzi emate zako, eta zu jutezia Baskongadako estraktoz esateana, aktata eta reloxo, eta relojunak dato pile bat ertetzebe. Handik aurrea asko zabaldu zan geho erlojo gintza hori. Eta dinastio hoxetakue zuzea, jere gitarrak, noski. Nik hoxenen itxuna itxau, eta, hor gelditza, 1513 fetxie, berrixe da, eta ez dauken, Nikola geixo esateko, nahi hain belduzetu, hemen papel asko dauzket, zertako balitzo zuen relojuek, ikuste hemen dauket, hau da, kanpaie 1500 dokumentun kopixe, hau 1760 ikustea reloju San Martinen etzagoela momentu hortan, eta que tenía campana para llamar al alba. Alba da matutixe, guk esatezuna, a las ánimas. Al mediodía, Angelus, bakizute dala, San Gabrielek, Maberginei anuntzeu zizonin, Jesus jaixoko zala. A las oraciones y al nublado. Eta hori da, orduan sinistezan konjulukin. Eta orduan, ikuste zanin, tximiztio zatorrela, arrizio, zehoze zatorrela, lainuen, marixaldetik beltza ikuste zanin, apaize normalin, obestela sakristau bat jutezan, etatzezun bere salmuk, gatzare botatzezun, eta ure botatzezun baita ere, urbedinkatue, eta erretolikak etxezitun, jangoikui eta Santa Barbarai. Eta laino txarrak, alde batetik, bestea pasatzeko, hori da, ez aizpeitire, ez dizut esango olakoi, baina izerriztetik pasatzeko, bestaldea, Hernani, Zumaialdea, askoitin, erdixo aldea, horra aldea pasatzeko. Hemen diken, pentsatzen hor fin del mundo zala, eta erretolikak ikeragarrezek ezetezin. Eta pagauteziko, al conjurador. Eta horti dator, kanpaia inbeste jotzie.
Da horren nahi du esan, ordue, etzala jotzen 1760 reloju behien zagulako. Gero, baita ere azaltzen dezen beti idatzitan, relojue martxan, eta persona bat, jute zan, son las 3, oza, abotzakin, esaten, goizeko 3 die, pasatzen, kaleskale pasatzen, kantatzen ze horretan bizkia. Hori da, zerenu esatean. Zerenu, bak, ez dut dira, azkenin, etzakizioen, zer esan da, beti bezala, esateko, erdera esatuen, izereno, las 10 y sereno, ez da hola ezerre, ordu, sereno hortizatorre. De orduke, hola datuzte, elizik, importantzi hundizuk izun ordukin, la nona, la ta, maitine, eta la sexta, la siesta din, bizitzien markatzezulako. Bueno, hoxek esan da, bukatu emango.